Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Beitu, nik 4 urteko alaba bat daukat, eta askotan bere itxura fisikoari buruzko komentarioak egiten dizkiote. Zeile polita daukazun, ze begira da, ze neska polita zean. Eta komentario guzti hauek maitasun ez eginda daude, eta munduko errespetu guztiarekin, baina ez diotenik egiten. Iruditzen zaigu bere gain presio bat sortzen duela, ez? Eta konturatzen ari gara berak ere geroz eta garrantzi gehiago ematen ari diola bere itxura fisikoari, eta honek kezkatu egiten gaitu. Bai, asmo honez esaten diote naroaren alabari zeinen ederra den, baina kontziente edo inkontzienteki etiketa bat zintzilikatu diote gainean, horrek izan ditzakeen ondorio guztiekin. Tira, etiketatzea gizakion zaletasun handienetako bat da. Inguratzen gaituen ulertzeko errealitate oro sailkatzen dugu. Konplexua izaten den errealitatea simplifikatzen laguntzen digu. Baina gauzak eta errealitateak bakarrik ez. Pertsonak eta kasu honetan haurrak sailkatzeko eta etiketatzeko joera handiegia ez ote dugun. Eta ez ote ditugun gainera txikitatik eta azkarregi definitzen. Egin dezagun ariketa. Zure seme-alabei buruz, zure ikaslei buruz, edo inguruko umei buruz, zenbatetan egiten duzu honako komentarioren bat, edo entzun duzu halakorik. Ze azkarra den mutikoa, urrunera iritsiko da. Jo, zainien alferra den. Oso traketxa da gixajua. Beldurti hutsa da, ziurrez dela txirristati botako. Oso ausarta da, txirrista handienetik ere botako da ikusiko duzu. Gaiztoa zara gero, petral hutsa, beti garrasika, beti berdin. Beti, sekula, inoiz, halako hitzek besteen gaineko iruditeria betikotzeko arrisku handia dute. Eta kontuz, aurrari zuzenean ez, baina inguruko helduei aurrari buruzari garenean ere, berdin barneratzen dute umeek haiei buruz esandakoak. Sekulako belarri fina dute eta. Naiara Martin pedagogoa oso garbi mintzatu zaigu. Kontzientzia eta ardura hartu behar dugu esaten dugun guztiak inpaktua duela bestearengan. Bere buruarekiko pertzepzioan, bere autoestimuan eta bere jokabideetan. Bere buruarekiko siniskeran eta sinismen sisteman du eragina, zuk sinisten baduzu esarela bat ere ona jarduera fisikoan, esara izango. Zergatik, jendeak ez dizulako emango aukera jarduera fisikoan aritzeko, eta zuk zure buruari ere ez diozulako emango aukera, hortan trebatzen hasteko edo behintzat saiatzeko. Zergatik, lotza sentitu dezakezulako, besteek akaso baztertuko zaituztelako, jausiko zarelako, hor, beldurra asko sartzen dira tartean, eta ustez positiboak diren bestelako etiketa horietan, polita izatearena edo inteligentea izatearen horrek egiten duena da, mugatu, ni inteligentea naizela edo azkarra naizela esaten badidate, saiatuko naiz, nik ziur daukaten esparru horietan aritzen, inteligentea izaten jarraitzeko. Izan ere, etiketa negatiboak eta etiketa positiboak daudelakoan, negatibotzat ditugun adjetiboak saiestu eta adjetibo onak jarri ditzakegu. Baina etiketa guztiek mugatzen dute, edo bideratzen dute, haurraren garapen pertsonala. Hain justu, naroak podcast honen hasieran kontatu duen bizipenetik jarri du adibidea pedagogoak. Polita zara 3 urtekin aurpegi borobil, begi erraldoiak, polita zara 7 urterekin aldatzen zoaz, baina polita izaten jarraitu behar duzu, 20 urterekin polita izaten jarraitu behar duzu, sama, hori bihurtzen da sama bat, ez? Zergatik izan behar dut polita besteentzat, edo zer da polita izatea. Hor, eta polita izate horri heltzeko zer laga behar dut bidean. Azkenean dator muga bat. Aldatzen du zure portaera. Zuzaren hori doa aldatzen, kanpotik datorren input horren arabera. Ara, horratzean eskua altxatu du Eiderrek, podcast honetako gure ikasle finak. Zer duzu esateko? Etorri lasai eta konta iguzu. Eider, arbelera!
Azkarra dela barneratua duen haurraren adibideari tiraka, Karoldik psikologoak 400 haur baino gehiagorekin egindako esperimentuaren berri eman nahi dut, Mikel. Haur bakoitza puzlerraz bat egiten jarri zuen. Bukatzerakoan, erdiei esan zien oso azkarraz zirela, oso ondo egin zutela puzlea. Eta beste erdiei esan zien oso saiatuak zirela, oso ondo egin zutela puzlea. Bigarren ariketa bat aukeratu behar zuten aurrek. Ariketa zailagoa erronka gisa planteatua, edo aurrekoaren antzeko ariketa erraza. Psikologoa bera harritu egin zen esaldi soil baten eraginarekin. Alegindu zirela goraipatu zietenen gehiengoak ariketa zaila aukeratu zuen, eta inteligentzia goraipatu zietenen gehiengoak berriz ariketa erraza. Oso azkarrak zirela adierazi zitzaien aurrak beraz, erronkaren aurrean utxe eginez gero azkarrak izateari uzteko beldur ziren. Eta ez da hor bukatzen, Mikel. Beste ariketa zail bat jarri zien aur guzti horiei. Saiatua zirela barneratu zutenek alegin handia egin zuten ariketa aurrera ateratzeko. Azkarra zirela esan zietenek aldiz, segituen alboratu zuten ariketa zailura. Ze interesgarria, Aider. Espektatiben gaia datorkit burura. Seme alaba edo ikaslea dena delakoan oso ona dela uste badut, berarengan sinetxi eta baliabide eta aukera guztiak eskainiko dizkiot hori bete dadin. Eta ez duela balio uste badut, behar bada, kontrakoa. Seme alaba, ikaslea edo umea aurrean ez badago, berari buruz esaten duguna ez du entzungo. Helduon artean jarriko dizkiogun etiketak ez ditu barneratuko. Ados, baina aur horren ingurukoek etiketa horren arabera irakurriko dute aurra. Alegia, gure seme alaba beldurtia dela transmititzen badiegu gainerakoei, beldurti gisa tratatuko dute umea, baita guk geuk ere, eta ezinbestean azkenerako halakotzat ulertuko du bere burua aur horrek. Uste dut, hitz egiten dugula agentzia, benetan agentziarik izango ez balute bezala. Hau da, gu gure bikotearen inguruan, batzuk akaso bai, baina ez dugu hitz egiten normalean, gure seme alaben inguruan hitz egiten dugun moduan. Eta erreparatu behar diogu gehiago, askotan dugu euren intimitatea kuadrillan asaltzeko lizentzia ematen diogu gure buruari, berdin du nola egiten duen kaka, ez duen egiten, ez dakit, edo zer gauza, eta informazio guzti hori beste batek ez du behar. Eta zuk esaten duzun guzti hori, gero, eragina dauka besteen pertsona hori ikusteko moduan. Edo zein mezuk du gugan eta besteengan gu indartzeko edo ahultzeko aukera. Hau da, nik botatzen dut mezu bat, eta izan daiteke indartzailea, zuretzat, edo ahultzailea. Saiatu behar genuke, bidaltzen ditugun mezu guztiak, indartzaileak izaten, ahultzaileak ez ditugu behar. Orduan, zer egin eta nola jokatu behar dugu? Naiara Martinen mezua garbia da, saiestu ditzagun etiketak. Labelin teoriak dioen moduan, gure nortasuna eta portaerak, guk geuk eta bestek gu deskribatzeko erabilitako hitzek mugatzen dituzte. Eta oso kontuan hartzeko aholkoa eman digu. Besteen iritzia ez da egitate bat. Iritzi bat baino ez da. Eta garena ezin dezake hitz bakar batek adierazi. Ez da besteak ere. Norberarena delako norbere burua definitzeko eskubidea. Gainera, izaki konplexua gara, ñabarduraz beteak. Sekula ez dugu euke hainbeste autoestima txikia garenean bezala. Zer egin behar dugu helduok? Ezerrez, laga izaten haiek direna. Eman agentzia hori, aitortu, haiek badutela bere munduaren ikuskera izateko eurek erabakitzeko zer nahi duten izan eta nolakoak nahi duten izan, eta gur bide lagun, adi egon behatu, hitz egin baino uste dut behatzea eta entzutea garrantzitsuagoa dela. Naiz eta kosta egiten zaigu, eta hori, beti daudelako hor, gure beldurra, gure txikitako esperientzia, gure gurasotasuneko beldurrak, besteekiko espektatibak, eta abar, baina hori ja norberaren lana da. Hitz egiteko dugun moduari erreparatzea ere garrantzitsua da. Tendentzia handia daukagu, eske naiz desordenada bat, edo eske naiz despistada bat, edo naiz, naiz hori, ez? Gaur nago, ez da berdina, gauza bera, ez da gauza bera esatea. Gaur alpertuta nago, edo alper bat naiz.
Ze gaur lizentzia hau hartzen dut, alperra izateko, bai? Gaur alpertuta nago. Neri gustatuko litzaidake, zuk zure gela jasota lagatzea, ez da gize. Eta ez, esatea, zikin bat zara, ez duzu sekula jasotzen, bueno, zerekin dartzen du gehiago. Esan dugu podcast honen hasieran, etiketek eta sailkapenek mundua eta inguratzen gaituen errealitatea ulertzen laguntzen digute. Are gehiago, gure burua kokatzeko ere baliatzen ditugu hainbatetan. Bere identitatea garatzen ari den ume horrentzat, munduan bere lekua bilatzen ari den gaztearentzat, ez aldira helduleku ona etiketa jakin batzuk? Galdera egin diogu Naiara Martini, eta gogoeta interesgarria bueltatu digu. Espero ez genuen meloia zabaldu du gainera. Euskal komunitatea indartsu aldago? Tira, gaurko azken puntua etiketatzeko dugun beharrari eskainiko diogu. Vegetarianoa naiz, makrobiotikoa naiz, ekologista naiz, ez dakit palestinaren aldekoa naiz, ez naiz, ez, hor uste dut kolektiboaren bilaketa etengabean bizi garela, izaki soziala garelako, eta uste dut gizarte bezala, kolektibotasun eta komunitate zentzu hori galtzen joan garen enean, gure zenak eskatzen digula komunitate bateko parte izate hori. Zergatik apuntatzen dira ume asko futbolean adibidez edo talde kirol batean behar dutelako, ez akaso futbolari zena daukadalako edo futbola pila bat gustatzen zaidalako, baina balio dit toki bat edukitzeko munduan. Eta toki hori ematen dizu kolektibo baten, komunitate baten parte izateak. Nik uste dut hor ja beste gai bat datorrela, eta da euskal komunitate honek komunitate zentzua galtzen edo difuminatzen pixkat lausotzen joan den hein horretan, bueno, euskal eta Europako ia komunitate guztiak, bueno, behar hori gero eta handiagoa eta gero eta nabarmenagoa dela. Aurrak etiketatzeko joera dugu? Galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.